Kaixo, bide honetan integral arrazionalen bi kasu berezi ikusiko ditugu. Arkotangente eta logaritmo nepertarrak erabili behar direnean. Eta nola jakin noiz erabili behar diren? Bueno, lehenik eta behin integral arrazionaletan egin genuen bezala, mailak begiratu behar ditugu. Polinomoen mailak. Goiko polinomiaren maila handiagoa edo berdina baldin bada, zatiketa egin beharko dugu. Baina txikiagoa baldin bada, kaso haietan bezala, pauso berdinak jarraitu behar ditugu. Lehenengo gauza ikusiko dugu ea goian bekoaren deribatua dagoen. Beko funtzio honen deribatua da 2 gehi 2, eta ez daukagu hor deribatua. Beraz, hurrengo pausoa, han egiten genuen bezala, da izendatzailea faktorizatu. Hau da, hartuko dugu izendatzailea eta egingo dugu berdin 0. Eta hemen saiatuko gara ebazten. Formularekin, minus b, plus minus b berbi, ken lau bidera bider z. Eta hemen ikusten dugu, ez dugu jarraituko, ze ikusten dugu erro negatiboa ematen digula. Lauken 12 minus 8, orduan ezin dugu jarraitu. Beraz, kasu honetan jakingo dugu arkotangente edo logaritmo egin behar dugula. Beste pista, goian izarik ez baldin badaukagu, hau da hemen bezala zenbaki bat baldin badaukagu, bakarrik arkotangente egingo dugu. Eta gero ikusiko dugu nola egin beste kasua. Orduan, egin behar dugun lehenengo gauza da, izendatzailea ipini behar dugu karratu moduan. Zergatik? Goratzen baldin baduzu hemen daukagu idatzita zein den arkotangentearen nork daukan arkotangente integral bezala. Hau da, behar dugu izatea bat gehi funtzio bat berbi eta goian funtzio horren deribatua. Eta orduan esango dugu arkotangente funtzioarena dela. Hona iritsi behar gara beraz. Orduan, lehenengo gauza karratu hau bilatzea izango da. Horretarako egingo duguna da. Izendatzailea ipiniko dugu honela. Egingo dugu isa. Eta nahi dugu egitea berbi eta identitate nabarmen bat ateratzea. Hemen dauzkagu baita ere identitate nabarmenak. A gehi B berbi gogoratu dela A karratu gehi bi AB gehi B karratu. Eta minus baldin bada A ken B berbi A karratu ken bi AB gehi B karratu. Bau egin behar dugu, baina pixkat alderantziz bezala. Egingo duguna da, hemen plus nola daukagun, hau ere plus izango da. Eta orain, isa hau, isa karratutik dator, isa hau. Eta hemen ipiniko duguna izango da zenbaki honen erdia. Egingo dugu hau zati bi. Hau da, hemen geratzen zaigu bat. Bi AB hau lortzeko bezala. Baina hau ez da egia, hau ez da honen berdina. Orduan, hemen behan egingo dugu identitate hau garatu. Hau izango zen, isa garatu, gehi bi bider isa bider bat, bi isa, gehi bat berbi dela bat. Baina guk nahi dugu hiru, da ez bat. Orduan egingo duguna da, hemen, hau onaino baldin bada, falta zaigu gehi bi. Hau da, hiruken bat, hor. Bai, pausa hauek jarraitu behar dira. Lehenengo hemen honen erdia ipini, zati bi, gero hau garatu, eta hemengoa, ken hemengoa, hemen ipini. Orduan berdinketa hau egia da. Beraz, joango gara gure integrala, orain ordezkatuko dugu zati horrekin, hau da, ipiniko dugu. Bat zati, eta izakaratu gehi bi isa gehi iruren ordez, isa gehi bat berbi, gehi bi, de isa. Orain badaukagu funtzio bat berbi, baina, ikusten baduzu hemen, behar dugu gehi bat. Eta guk daukagu gehi bi. Ba, egingo duguna da, guztia zatitu birekin. Hau da, egingo dugu hemen zati bi, eta goian ere zati bi. Bi aldeetan egiten baldin badugu, ez dugu aldatu. Zati bi eta zati bi. Goiko bat biren hori kanpora atera dezakegu. Eta bat utzi hemen, eta orain geratzen zaigu. Hau, banandu egingo dugu zatiketa, isa gehi bat berbi zati bi, gehi bi zati bi dela bat. Beraz, badaukagu gehi bat hau.
Baina guk behar duguna da funtzio osoa berbi. Eta ez daukagu funtzio osoa berbi. Ba, jarraituko dugu honako hau egiten. Bat biren, bider, bat zati eta hemen. Bi hau berbi bezala ipintzeko guk nahi dugu hemen barruan ipini, izagei bat zati zerbait berbi, baina aldatu gabe. Orduan, biren ordez ipiniko duguna da errobi. Horrela, errobi berbi, bi izango da, eta ez dugu aldatu. Eta hemen gehi bat. Eta orain bai daukagu daukagu bean funtzio bat berbi, gehi, bat gehi funtzio bat berbi. Eta behar dugu goian, barrukoaren deribatua. Funtzio honen deribatua. Hau da, izagei bat zati errobiren deribatua. Gogoratu deribatu hauek, zatiketa bat daukanean eta konstante bat dagoenean behan, ez dela luze egin behar, ez dago beharrik. Hau izango zen behan ipini errobi eta deribatu goikoa dela bat zati errobi. Luze egiten baldin duzu, goikoa deribatuta biderbekoa dagoen bezala eta ere berdin emango digu. Baina bekoa konstanteak izarik ez dagoenean, bekoa berdin mantentzen da eta goikoa deribatzen dugu eta ja badago. Hau da, barrukoaren deribatua. Eta hori behar dut hemen goian. Bazar egingo dut, bere alauketan egiten genuen bezala, ipini. Bat zati errobi. Baina, hau egiten dudanean, kanpoan ipini behar dut, bere alderantzizkoa konpensatzeko. Hau da, kanpoan barruan bat zati errobi ipini badugu, kanpoan errobi zati bat, buelta eman da, edo errobi. Eta orain ja bai, badaukagu, barruan daukagu bean funtzio bat berbi gehi bat, eta goian bere deribatua, honen barrukoaren deribatua. Beraz hau guztia, jada arkotangente funtzioarena. Orduan, kanpokoa berdin geratzen zaigu, bat zati errobi dela errobi zati bi, eta hori guztia dela arkotangente funtzioarena. Izagei bat zati errobirena. Eta hemen ja integratuta daukagu. Bai, hemen ja hau gure emaitza izango zen. Beraz, ikusten baduzue, egin behar duguna da, ikusten dugunean erroa negatiboa ematen digula, minus ematen digula, identitate nabarmen gisa ipini, karratu honekin, pauso hauek jarraituz. Eta gero ja, arkotangente bezala bihurtu. Hurrengo kasua ikusiko dugu, pizkat zailagoa dena. Pauso berdina jarraituko ditugu. Mailak begiratu, goikoa txikiagoa da, ez dugu zatiketa egin behar, ez da logaritmoa, beraz barrukoa egingo dugu berdindu zerora, eta formulatxoa egiterakoan geratzen zaigu. Bat, ken, lau. Berriro ere, erro negatiboa, ez da existitzen. Orduan, lehen bezala egingo dugu. Berdina da, baina pizkat zailagoa da. Hartu behar dugu zati hau eta identitate nabarmen bezala ipini. Lehen esan duguna, iza. Hemen minus nola dagoen, kasu honetan minus ipiniko dugu. Ken, berbi. Eta hemen zer ipini behar dugu? Zan dugu honen erdia. Zati bi. Hemen bat daukagu, bat zati bi ipini beharko dugu. Eta honek hau da pizkat zailtzen duena guztia. Orain hau garatzen dugu. Izak arratu, ken bi abe, bi bider iza bider bat biren, bat iza. Horregatik, ondo goaz. Baina orain, gehi, hau garatzerakoan, bat birenen karratua dela bat zati lau. Orduan hemen zer gehitu behar diogu? Lehen esan dudana, egin behar dugu bat, ken bat zati lau. Bat, ken bat zati lau, da lau zati lau, ken bat zati lau bezala, hiru zati lau. Hemen, hiru zati lau ipiniko diogu. Bai? Eta orain, jarraitzen dugu lehen bezala. Gure integrala orain izango da. Bat zati hau guztia. Izaken bat biren, berbi, gehi, hiru zati lau, de iza. Orain lehen bezala ere egin behar duguna da, zati honetan hau bat izan behar da. Orduan, nola egingo dugu hau bat? Guztia hau, zati hiru laurden egitea izango zen, ez? Lehen egin duguna zati bi. Baina zati hiru laurden, kailera pila bat ateratzen dira,
berdina egiten bali badugu, hau biderkatu bider lau zati hiru. Hau da, bat zati. Izaken bat biren berbi, gehi hiru laurden, eta egingo dugu bider lau zati hiru, eta bider lau zati hiru egiterakoan hemen bat emango digu, 12 zati 12, baina guztiari egin behar zaio. Eta hemen bider lau zati hiru egiten bali badugu, goian ere bider lau zati hiru. Orain bananduko dugu berriro, goiko lau zati hirua kanpora aterako dugu. Lau zati hiru. Bat, zati. Lau zati hiru horrek biei biderkatzen die. Hau da, izaken bat biren berbi bider lau zati hiru, gehi hiru laurden bider lau hiruren gehi bat. Ja, gehi bat badaukagu. Orain zer behar genuen? Hau guztia egotea berbi. Eta lau hiruren ez dago berbi. Sartu behar dugu barrura bezala. Hau da, egingo duguna da, orain. Kanpoko lau hiruren dagoen bezala. Eta hemen, izaken bat biren, bider lau hirurenen ordez, guk ipini behar dugu zerbait, gero guztia berbi egiterakoan, berdina izateko. Bai, hemen ipiniko dugu lauren erroa dela bi, eta hiruren erroa dela erro hiru. Horrela, alderantziz egiten balin baduzue, bi berbi izango da lau, eta erro hiru berbi izango da hiru, eta hau ere berbi, orain ondo goaz. Hau ja da gure funtzioa berbi. Eta hemen alboan daukagu gehi bat, beraz, ja daukagu funtzioa berbi gehi bat. Eta falta zaiguna da funtzioaren, hemen barrukoaren, deribatua. Eta funtzio honen deribatua, izaren koefizientea izango da, guk baldin badaukagu bi iza bat, adibidez, bere deribatua da bi, hau da, iza biderkatzen dagoena. Hemen zer da biderkatzen dagoena? Bi zati erro hiru hau. Hau egingo bagenuke, hau izango zen hau bider hau, ez daukagu egin beharrik, badakigu hau dela izaren koefizientea. Beraz, behar dugunez, egingo duguna da, hemen ipini, bi zati erro hiru hori, goian, eta hemen kanpoan alderantzizkoa, erro hiru zati bi. Eta orain ja, erabil dezakegu ja formula, hau da, ipini dezakegu, hau guztia dela, kanpokoa berdin, lau erro hiru zati hiru bider bizei, da simplifikatu alda, baina hori gero egin dezakezue, bider, arku tangente, funtzioarena. Funtzioa da, hemen barrukoa. Izaken bat biren, bider, bi zati erro hiru. Hau horrela ipiniko dugu. Gehi k, eta hemen ja daukagu gure integrala eginda. Beraz, aurrekoaren antzekoa da, baina bakarrik ipini dut, adibide bezala, zatikiak eta irtetzen direlako, eta pizkat itxuzia geratzen delako. Baina pausoak berdina dira. Lehenik eta behin hau zati bi, hemen kenketa egin behar da, bat laurden, hau emateko, eta gero jarraitu pauso guztiak poliki-poliki. Hau biak arko tangentearenak. Orain egingo dugu beste adibide bat, luzeagoa orainik. Daukagu berriro integral arrazional bat, goiko maila txikiago da bekoa baino, goian hasiera batean ez dago bekoaren deribatua, beraz, joango gara, izendatzailea, berdin fero egin eta faktorizatzea. Formulatxoa egiten dugu, minus bi lauken 12 zati, eta ez dugu egingo berriro ere, erro negatiboa ematen digulako. Orduan, berriro egin behar duguna da, bekoa faktorizatu, baina kasu honetan, iza daukagu goian. Aurreko bi kasuetan, ez zegoen izari goian, bakarrik zegoen zenbaki bat. Eta hemen dago aldaketa. Orduan, faktorizatzen hasi baino lehen, honako egin behar dugu. Ikusiko dugu, zein den honen deribatua. Dela bi iza, gehi bi. Ona iritsi behar gara, lehenik eta behin. Egin behar ditugu aldaketak, deribatu hau lortu arte.
Lehenengo egingo duguna da, bi isa behar dut, egingo dugu bider bi, eta zati, eta kanpoan zati bi, konpensatzeko. Eta orain behar dut gehi bi. Egingo dudana da, egin gehi bi, baina gehi bi egiten baldin badut, egin behar dut baita ere ken bi. Aldaketa hauek matematikan oso arruntak dira, baina beti konpensatu egin behar dira, da. Gehi zerbait gehitzen baldin badiot, gero kendu egin behar diot. Bider egiten baldin badut, zatiketa egin behar dut. Hemen ez dugu aldatu hasierako integrala. Gu geneukan funtzioa hemen egiten baldin badituzu berriro eragiketak, berriro iritsiko gara, isa, zati, isakarratu, gehi bi, isa, gehi hirura. Bai, orduan hori, lehenengo biderkatu behar duguna, zati, eta gero gehi, eta ken. Orduan, orain banandu egingo dugu hau. Bat biren hau bientzat izango da. Bat biren bider. Alde batetik utziko dugu bi isa gehi bi, zati isa karratu gehi bi isa gehi hiru. Hau delako erraza, hau delako logaritmo nepertar bat. Eta jarraituko dugu urrengo zatiarekin, izango zen gehi bat biren ere bientzat bider integrala minus bi, zati isa karratu gehi bi isa gehi hiru. Orduan, esandakoa, hemen daukagu funtzio bat eta goian bere deribatua. Funtzio bat eta goian bere deribatua da logaritmo nepertar beko funtzioarena zuzenean. Beraz hemen ja izango dugu bat biren bider logaritmo nepertar, isa karratu, gehi bi isa, gehi hirurena, integratuta ja. Eta hemen, minus bi hau kanpora ateratzen baldin badugu, hau hemendik kanpora, minus bi zati bi, minus bat. Geratuko zaigu minus bat, edo minus, integrala, bat zati, isa karratu, gehi bi isa, gehi hiru. Eta orain egin beharko genukena, izango zen, orain egin behar duguna berez da, beko funtzioa ja badakigu negatibo ematen duela errobak eta bar, lehen egin duguna, berdina da. Berdina ipini dizuet, hemen egin beharko genuke, isa gehi bat berbi, garatu, eta hemen falta zaigu gehi bi, eta lehen egin ditugun, kasu honetan, egin ditugun pauso guztiak. Integral berbera ipini dudalako, atera zeidalako. Orduan egingo genuke hau guztia, eta emaitza hau izango da. Honen emaitza da errobi zati bi, arku tangente, isa gehi bat, zati errobi. Hori guztia egin gabe edukiko bagenu, hori guztia egin hemen, eta hori ipini beharko genuke. Hau da, ipini beharko genuke. Gure integrala geratu da, hasierakoa daukagu bezala, logaritmo nepertar isa karratu gehi bi isa gehi hiru. Ken, kasu honetan, ken, errobi zati bi, arku tangente, isa gehi bat, zati errobi. Gehika. Eta honekin ja, egin daukiko genuke. Hau, egia esan, egin gabe baldin badaukagu, luzatu egiten da, eta pixka gustatzen da, baina, ez dauka hainbeste lan ere. Hasi behar gara, hori, deribatua ikusten eta deribatua ora iristen. Eta hortik aurrera, aurreko pauso guztiak jarraitu. Eta orain, kasu honekin ja, amaitu ditugu integral arrazional guztiak. Espero beti bezala lagungarri izatea. Hurrengo bideo arte. Ondo segi, agur.